proiektu aztertu eta gero, esan behar dugu ez dutzela Lehartibaiko herritarrei erantzunik emoten, edo herritarren beharrizanei erantzunik emoten. Kontuan eduki behar dugu Lehartibaik daukan garraio publiko zerbitzu bakarra Bizkaibusa dela, eta horrek egiten dau Bizkaibusaren zerbitzua estrategikoa, oinarrizko zerbitzu estrategikoa izatea. Honekin esan nahi dugu, bai eskualdeko kohesio sozial eta ekonomikorako funtsezkoa den zerbitzu bat dela. Besteak beste, bidaio soluzeak ditugu, Bilborako bai joan etorrietan bidaiako soluzeak dira, eta eskualdeko herrien arteko konektibitateak ere ez dira bermatzen. Hori guztia aintzat hartuta eta guztien helburua herritarrei ahalik eta zerbitzurik egokiena eta jasangarriena emateko helburuagaz, sistema orokor eta oso bat eratzeko hainbat alegazio aurkeztuko ditu. Lehenik, Bilbo eta Lehartibai arteko zuzeneko zerbitzuen maiztasuna handitzea. Bigarrenik, Euskal Herriko Unibertsitatera ere Lehartibaiko gazteentzako zuzeneko zerbitzu bat nahi dugu, gainerako eskualdeetan bezala. Hirugarrenek, Usansoloko ospitalerako ere zuzeneko zerbitzua. Osasun zerbitzuetara joatea ez da aukera bat, eta bai paziente zein zaintza lanetara ospitalera doazenek bidaia labur eta erosoak behar dituzte. Laugarrenik, gaueko autobus zerbitzuak bermatzeko beharra ere ikusten dugu. Gaur egun eskualde honetan ez dago ezelako gaueko zerbitzurik. Eta hori ere, gainerako eskualdeekin bateragarria edo berdina izan beharko litzateke. Bosgarrenez, eskualdeko barruko herrien arteko konektibitateak hobetu egin behar dira. Herri batzuk ez daude elkarrekin konektatu. Esate baterako, Markina eta Aulesti arteko konexioak bermatu egin behar dira. Linea berezi bat sortuta, zein Etxebarri Munitibar arteko linea Aulestira luzatuta. Lekeitio eta Ondarru arteko lineak ere, derrigor, konektatu edo herriak ere konektatzea ezinbestekoa dago. Kontuan izan behar dugu, Ondarrun bertan administrazio zerbitzu batzuk baditugula, eta bermatu behar dugu eskualdeko herri guztietatik harako etorriak. Azkenik, Bilbotik Ondarrura, Ermutik pasatuta heltzen diren azkenengo lineak, kotxeretara bueltan Markinara egiten duten bidaioiek ere ofizial bihurtzea eskatzen dugu. Azkenik, zalantza barik, autobus egokituak eta irisgarriak nahi dugu danontzako. Bizkaiko Foru Aldundiari eskatzen diogu gure alegazioak serio hartzea. Ez dugu nahi jarraitu izaten garraioari dagokionez bigarren mailako eskualdea.